Arratsaldeon guztioi, ostirala hemen dugu bigarren kafean. Arratsaldeon goreti. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Baita zuri ere, Mai. Arratsaldeon, Iñigo. Arratsaldeon, Iñigo. Aizu ez alduzu jartzun arraro bat edo rever moduko bat entzuten? Bai? Nik ez dut ezer arraro nabaritzen. Nik ez dut ezer arraroa nabaritzen. Zergatik diozu hori, Iñigo? Zergatik diozu hori, Iñigo. Ze, jolastu nahi duzu, bikote? Oihartzunaren jolasera, ezta? Oihartzuna, bizitzan oihartzuna. Ez gara jolasten ari, Iñigo. Ez gara jolasten ari, Iñigo. Orduan zergatik errepikatzen duzu batak bestearen esaldia? Barkatu, baina ez gaude errepikatzen. Kalkatzen baizik. Kalkatzen? Bai, kalkatzen. Gaur, 1806an Ralph Wedgwoodek ikatz papera patentatu zuen Londresen. Ikatz papera edo kalkatzeko papera dokumentuak bikoizteko modu bakarra zen. Fotokopia gailua asmatu baino lehen. Baino lasa, Iñigo, ikatz papera behin aipatuta, Oihartzunarena ez da berriro errepikatuko. Ze txiste txarra, Mai. Oso txarra baino ituta gaude. Bueno, ondo iruditzen bazaizu, hemendik aurrera gaurko sarreraren aipamen guztiak errepika ezinak izan beharko dira, dos? You are unrepeatable. You are unrepeatable. Ba, errepika ezina Miren Agur Meabe, euskal idazlea da. 2021 garren urtean, Espainiako poesia saria jaso zuen, nola gorde errautsa kolkoan lanagatik. Euskarazko liburu batek sari hori jasoten zuen lehen aldia izan zen. Eta gaur, bere urte betetzea omen da, beraz, zorionak, Mire? Eta beste poeta ospetsu bat 1849 hil zen Baltimoren. Edgar Allan Poe, idazle errepika ezina. Porque soy Edgar Allan Poe. Mi esencia sigue aquí. Solo Aurpegia behar da, Mai, errima bat egiteko, porque soy Edgar Allan Poe esatea, Allan Poe poeta, ipuin idazlea eta literatura kritikaria izan zen. Idazteaz bizitzea erabaki zuen lehenengo estatu batuetar idazle ospetsua izanik, ez zuen bizimodu erraza izan. Ba hor dijoa beste referente bat, 1675an Venezian Rosalba Carriera jaio zen. Rosalba Carriera margolari italiarra izan zen, rokoko erreferentea. Gaztaroan, miniaturazko erretratuetan espezializatu zen. Ondoren, kolore pasteletan egiten zuen lanagatik izan zen ezaguna. Pintura teknika hori oso preziatua zen, giro rokoko horretan, profil leunak eta ukitu loretsuak baitzituen. 1720an, Parisen izan zen, eta bertan, kolore pastelen erabilera zabaldu zuen. Kolore pastelen, ba ona hemen, ezin da berriz gertatu beste une historiko bat. Jangoikoaren aurrean apalik, eusko lur gainean zutunik, asabearen gomutaz Gernikako zuaitpean, nere agindua ondo betetzea, zindagik. 1936an Espainiako Gerra Zibil garaian Eusko Jaurlaritza sortu zen. Badakizuen non egontzen lehendabiziko Eusko Jaurlaritzaren egoitza? Ba, Bilboko Karton hotelean. Eraikina Euskal Herriko historia garaikidearen gizarte eta kultur gertakizun garrantzitsu ugariren lekuko izan da, gaur egun Bilboko eraikin nabarmenetakoa izaki. 1931 garren urtean beste pertsonaia paregabe bat jaio zen Hego Afrikan. Eta 1984an bakearen Nobel saria jaso zuen. Badakizuen hori buruzaren nahi zen? Hey, listen, man. For this song is not dedicated to Desmond Tutu. Desmond Tutu want free no donation. His word has not come true, no sunset revelation. He's got a Nobel Award for his partial solution. We're real fighters around the persecution. Uste dut garbi geratu dela Desmond Tutu zari zarela. Izan ere gaurko egunez jaio zen 1931an. 1978an kontzientzia beltza mugimenduaren alde manifestatzen hasi eta pixkanaka nazioarteko ikur bilakarazi zuen ibilbidea egin zuen arrazismoaren kontrako borrokan.
y han concedido un premio Nobel de la Paz. Desmond Tutu. Desmond Tutu. Adi, berdin gabe, aparta, bakarra, 1883 Alfredo Codona, trapezista handia jaio zen Sonoran, Mexikon. Trapezioan arrisku saltu hirukoitza egin zuen lehena, triple salto mortal. Beno, mai, okerezpanago, arrisku salto hirukoitza osoikoa da gaur egungo trapezisten artean, ez? Beraz, errepikatu eginda. Bueno, izatez gaur egungo trapezistak ez dira inoiz izango lehenengoak. Alfredo Codona lehenengoa izan baitzen, eta hori ez da inoiz errepikatuko. Ados. Gaurko saioa ere ez da inoiz errepikatuko edo kalkatuko. Ez da ikatz paperarekin ere. Hori egia da, gaur Angel Kuerdorekin arrisku salto hirukoitza egin eta Botswana eta Namibiaraino bidaiatuko dugu. Erdiko pista nagusian lankuko koordinatzailea den Marta Agirrezabalarekin hitz egingo dugu. Eta Maialen Tellabiderekin artista handi baten gainean jarriko dugu fokoa. Zoe Rahman, jazz kompositore eta piano jole bikaina. Zoe Rahmanekin amaituko dugu baino hasi, beste leku batetik hasiko gara, beraz sartu eta entzun. Adi egon, hau ez da berriro gertatuko. Adi egon, gaurkoa ez da inoiz errepikatuko. Irratsaio bat kalkatzeko ikatz papera oraindik ez da asmatu. Paregabeak eta originalak garelako. Az dadila ikuskizuna. Ez dadila ikuskizuna. Ez. Arratsaldeon entzule, imita ezin guzti hoiei. Urriak 7 ditu gaur, eta ostirala da bai, astea badoa. Ongi etorri, bigarren kafera. Goreti dantza ondo egin, Zuekin jaun Andreok errepika ezina salto hirukoitze mortalaren erregea, naiz eta salto ez duen egiten, salto ere egiten du beldurren karpatik beruntz. Mai Gorostiaga Pozo, arratsaldeon! Kaixo, koako naiz, eta trapezio mugikorra eta trapezio fijoa, diferentzia salduko izuet! Laister terapia eta laguntza psikologikoa beharko duen gure aurtengo fitxaketa berri horietakoa. Lasai Goreti, egun batzuk gehiago aguantatzen baduzu, laguntza psikologikoa beharko duzu, denok bezalaxe, baina ondo moldatuko zara. Goreti Oreja Mitxelen, arratsaldeon! Arratsaldeon! Eta izketan ari zaizuena, Iñigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak, 426 du. Urriak 7, arratsaldeko 4:10 pasa ditugu dagoeneko, eta gu hementxe gara, zuekin urrengo 2 orduak igarotzeko prest, pentsa. Zama gauza dozkegon zuekin elkar banatzeko, eta zuek hor, zalantzan. Geratu hor, naiz irratian, bigarren kafean zarete. Bai, entzule lasai, badakit, kantu hau askotan jarri dugula bigarren kafean, baina denbora luzea izan da. You are the best thing, Ray LaMontanen kantutzarro jarri gabe. Eta gaur, ostirala eguzkitzu, denak pozik, gustora biatuko dugu irratsaioa. Things ain't been going my way, you know I need you here. You clear my mind all the time. And baby, the way you move me, it's crazy.
Nahi Gorostiaga Pozozina zure gaurko maite duta? Errepikazina. Beida, nik maite dut, ez dakit beste demoraldi baten aipatu dut, baina kultura agenda gainezka ikustea. Eta hasi gara horrian eta agenda dago bete-betean, ez? Adibidez, gaur atentzio ditu dit, Saran azten dela ikusi aurre eta gazte liburu azoka, edo Antzestaun, antzerki jaialdia eta honen, edo, ez dakit, hainbeste ekitaldi, musika, antzerki, kultura, eta hori, nik izugarri maite dut, kultura agenda gainezka ikustea. Baby, come a long way, baby. You know I hope and I pray that you believe. Goreti Oreja Michelena, zein da zure maite duta? Nire maite duta ezberdinagoa da, Baina autorekin idatzen oraindik ere ikasten ari naizela esan dezakegu. Zenba denbora karneta ateratzen nula, Goreti? Urte bete ere ez oraindik. Eta, esan dezakegu, enaizela oso abila. Berez, learner bat zara. Bai, oraindik ere ikasten ari. Edo luze, ez dakigu oso garbi. Hori, eta esan dezakegu oraindik ere naizela oso abila aparkatzerako ordua. Eta maite dut, bereziki nire unibertsitatean, badu aparkaleku oso zabal bat. Beraz, maite dut bertara iritsi eta ez aparkatu behar izatea. Hau da, autoarekin aurrera joan eta hortxe guztea. Hori bitura txarra da, baina torriko dira aparkatu beharrekoak. Nik maite dute azken aldian lo egitearen kontuarekin nabil, baina maite dut ondo lo egin, goiz xamar esnatu, eta mendira eskapatzea, gaur uzturren izan ez goizean, eta antxe eguzkiarekin, eta naturarekin, eta zaldiekin, eta lasai-lasai ibiltzea, eta maite dut bestalde, asteburua datorrela, eta ez daukadala ezer egin beharrik. Eta bizitza multidisciplinarren klubean hori ez da askotan gertatzen, eta asteburua utxutxik izan, datorrela ondo onartzeko, lasai, asteburuan gauza gertatuko dira, ziur, baina hori ez izatea dagoeneko gaurtik jakitun, bi arrau edo beste egingo dut, eta etzi bestia. Torriko da, eta datorrena beso zabal hartzeko prest, asteburu utxa hauek asko maite ditut. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Zuzertzara, iluna barzaleagoa edo egun sentizaleagoa? Normalean iluna barzalea, bai. Kalimotxoa edo zerbeza? Zerbeza. Diskoteka edo txosnak? Txosnak. Hanka pegatuta lurri. Itxasoan sartzea. Aurrekoan gu Andereak kantu aurkeztu genizuen, Arima Soulen azken lanaren aurrerapen kantu izan zena, bertan gaineak kolaborazioak eta guzti, baina gaur aurkeztu dute Arima Soultarrek Arima Soul ken bat, eta bertatik iluna barra kantu ederra, ni ere iluna barzalegoa naiz. Batzutan egun sentiak ez ustean harrapatzen zaituenean, hori ere gauza ederra da, Politia ere. Batzutan goizego lauetan ere egun sentiak badaude munduko segun zetokitan eta lehenago, eta etorri da. Eta adinarekin goiz esnatzia, beste puntu badauka ere. Zait asko iritsi tarteka, bakarrik insomniak sortzen dit hori. Unerik ederrena iluna barra dala imenditik beira postalezko argazkia. Hementxe Mikel Makala, Lidia Insausti, hortxe daukagu Gorka Gaztanbide bera, hortxe daukagu eurekin batera Paul San Martin, egia esan laukote zoragarri osatzen dute Arima Soultarrek, eta hementxe kantua. Hain intimoa, isiltasunean sortzen dena. Urrizkinean, oinak guztita ibiltzen
beste egun bat bukatzea. Bizipenak aurrean, iluna barra, amaiera, unerik ederrena, iluna barra, horrelako kantutzarrekin iritsi dira, esan da bezala, Arima Soltarrak gaur, kenbat diskori aurkeztu dute, eta gainera aurrera diezazuekegu, azaroan, oraindik zehazteko daukagun data batean, baina azaro bukaera aldera, gurean izango dela laukotea, aurrekoan Hilario Rodeirorekin, orain ja Gorka Gaztanbide taldeko baterista dutela, baina ohiko gainontzeko kideekin, Lidia Insaustik gainera esan digu gogoa badutela, musukorik gabe hemen abesteko, eta noski Paul San Martin teklatuetan, eta Mikel Makala bajuarekin, izango dira bigarren kafea naizu, eta pentsatuko duzuen non dago Botswanara eta Namibiara eraman behar gintuen tipo hori. Angel Kuerok idatzi digu, oean dagoela, hobeto sentitzea espero zuela, baina ez dagoela ona etortzeko moduan. Beraz, guk plan alternatiboak beti dauzkagu, eta zuekin kultura mordoa, plan mordoa, musika ona, eta tenetarik izango dugu, urrengo tartetxo honetan, eta gainera, ani erno, Nobel sariaren garaiaren inguruan, hausnarketa ederra ere egingo digu, Goiuri Ezeizarandiak, oraindik ez dago gurekin, baina gerosiago, berare izango da, atzota gaur holaxe gabiltza, joan etorriko saioak egiten, zigortuta dagoen bakarra, ni neu, horrela gokitu da. Guaz aurrera, arratsaleko 4:25 minutu izango dira segituan, hemen Naiz Irratian, bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Laster Naiz Irratian. We don't say. ¡Hola, Anuel! ¡Que sepáis que los padres son los reyes! Municipales y otras más también poniendo denuncias. ¿Quién tenemos la razón? We say salamala. Saio berri baten estreinaldia. Kaixo, kesandon egin naiz, eta Zarramarrakoek gonbidatu naute, ez dakit zertara, zerbaitera. Orduan, mesedez eskatu behar dizuet ez ikusteko. Eta batez ere ez utzi gurasoi ikusten, zelotxa.
Hau, kaixo, Jon Iraola naiz eta hemendikan mezu bat helarazi nahi nizueke zamarrama edo zarramarra edo, programa simaurroi jarraitzen duzen guztioi. Hemen goian klikatu boteia eta utzi jarraitzeari emaiozue nire partez, bai? Agur bat eta aio! Hau bai, ni Aitor Bengotxean eta gonbidatu naute Zarramarra izeneko podcast batekoak behien programara. Pertsonaliki esango nizunez jarraitzeko, ez dakizarrakaten hor eskuartian gaina izen horrekin Zarramarra, ez dakit. Jaun Andre Maiteok, ez dakit entzuteko modukoa izango den, baina bai, laster, naiz irratian. Zarramarra. ¡No me comprendes, Osgood! Lo que pido es justicia. Pero es que es voto, es que... Digas, ¡sótame a ti! Elige sentarte en el sofá a ver teleconcursos que embotan la mente y aplastan el espíritu, mientras llenas tu boca de puta comida basura. Hemen da, iritsi da. Espero zenuen irrasaioa. Lynch. Zineari buruz, jakin nahi ez zenuen guztia. Orduko 60 spoiler baino abiadura biziagoa. David Lynchek aurkeztuta estreinakoz naiz irratian. Ez dago konfirmatuta, Maite. Konfirmatuta, David Lynchek aurkeztuta. Hilabeteko 2. igandean, arratsaldeko 8:00 eta zuzenean, ezin baduzu entzun. Orain zer. Podcast plataformera. Ez gemendi muituko. Moto. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Umore honea horrelaxe izena du, Fito y los Fitipaldisen, zuzeneko bereziontatik ateratako kantu honek, 2015an argitaratutakoak, eta, badu, umore honetik ere zerbait, ez da main?
Baina umore ona eta umorearen errege ere izan daitekena guk telefonaren bestaldean daukagu, mai? Gure errege partikularra daukagu bestaldean, bai. Txiki, arratsaldeon eta ongi etorri bigarren kafera. Bai, arratsaldeon zuei eta esker mila gomitagatik. Bueno, azteko zorionak, sariak ez dira inoiz baten bizitza aldatzeko modukoak, baina eguna goxatu eta aste batzuk ere goxatzen dituzte, ezta? Bai, postu ninduen asko, zeren azkenean, ja 20 urte daramatzat holtza gainean, aurten ospatzen ari naizela ez da ere oso eraberezi batean, baina uste dut hau izan dela pixkate oparia jaso dudana, eta pozik horrekin. Aurkeztuko dugu saria bera ere, poltsiko antzerki sorkuntza saria, izan da, Donostiako poltsiko antzerki sorkuntza saria, 81 geroztik egiten dutena, auzoetako taberna eta lokaletan egiten den, poltsiko antzerkiaren jaialdiak, hori bilatzen du, ez? Formatu txikia, hartaina, antzerki ikuskizunei ikusgaraitasuna ematea, eta, hori izan ditugu, ez? Batetik sari nagusia edo jaso duen Kris eta Krasi japaindegia, Nomofobika konpainiarena, eta finalista saria Discovery Channel Euskaldunon jatorria, Jon Martinezek txikik jaso duena, eta honek Jon, ematen dio azkenean emanaldiari alako bultzada, ez? Hemendik aurrera etorriko dira emanaldiak, baina batez ere, norberaren lana aintzat hartu dutela, eta badauka horrez, norbere emozioetan eta bihotzean hola pixkat goxatzeko gaitasunare bai, sari horrek. Bai, noskituk esaten duzun bezala, azkenean barrua pozu egiten zaitu, eta pixka bat energia ematen dizu proiektuarekin aurrera egitea, eta urren urteko maiatzean estrenatuko dute bakarrizketa berri hau, eta laguntzen du pixka bat ekonomikoki teknikoki ere monologoa nahi dudalako era berezi batean egin, hori bestea, eta gogoa dukitzea urrengo urteko maiatzerako ilusio horrekin beste sorkuntza bat euskaraz egitea, hori dela gustatzen zaiguna. Txiki, zorionak, eskerrik asko, bufoien erregia eta erregin bufoia. Nik aldera bakoat, denok, batzuk bakiku Donostiko poltsiko antzerkisari honek oso berezie, zakit, zu presentatzen duzu lagin bat, eta behin irabazita dituzu, 3 hilabete gutxi gora bera, dena ondo antolatzeko, forma emateko, gidoia bukatzeko eta holtzalatzeko. Presio handia. Neri gertatu zait, historia honekin gauz bat, zorionez, urrengo urtean maiatzean izango da, orduan baditut hilabete bat prestatzeko. Beste urteetan otxaian zela, karo. Otxaian izan da COVID-aren gati, baina orain urrengo urtean formatu normalean maiatzean ingo dute. Baina gertatu zaidana da, neukala kuaderno bat, olako, zuk ere duko dezula, borradorez beteta, ideia pilo batekin monologo berri honekin, eta lapurtu zidaten ez motxila, kuaderno hori ere ostu zidaten, eta nago biluzik berriz ere, baina, zehozte goatzen gara kuadernoan jarritakoa, eta poliki hasiko gara berriz, ideia ematen sorkuntza berri honi, eta ezkenean monologo berri bat izango da, baina era berezi batean, ez da bakarrik izango mikroaren aurrean hitz egitea, eta antzestuagoa bezala izango da, baina humoretik, baina uste dute jendea esatuko zaiola. Osa, que guain, lapurtu dudunak kuaderno hori, igual, altxor badaukaskuetan, ez? Ez dakiz saritua izan da proiektu hori, ez? Niretzako bentsat, segurazki botako zuen zakarretara ordu erdian, baina norbaitek aurkitzen bat badu, txiki naiz eta idatzi Instagramera, eta Aizu txiki, lan honen inguruan, ez da asko konta diteken, baina, izenak berak ere pista batzuk ematen dizkigu. Discovery Channel, Euskaldunon jatorriari dagokionez. Pentsatzen dut lan historiko, etnografiko eta antropologikoa utxutxik behintzat ez duzula egingo. Horre, ironia eta humorerako espazioa egongo dela, naiz eta, Big Bangera, lehenko bazuloetara, eta ez dakitze garaitara, Gerra Zibila, etaren hamarkadak, Txilmafia, denerako emango ote dizu, emanaldi honek? Hori da gogoa eta gaia, eta pixka bat horti dijoa, eta nahi dut azkenean uste dute gure herrian asko gertatzen dela, hori denok asko sentitzen gara euskaldunak, eta baina ez dakigu gure Euskal Herriko historia, edo estatu bat izan baldin baginen hori Nafarroa izan ginela, eta orduan
nik nahi dut Euskal Herriko historia kontatu naiz eta Big Bangetik hasiko dudan eta ere egongo da fikzioa, baina nahi ditut erabili datu eta historiko pilo bat, pixka bat gure herriko historia kontatzeko publikoari, baina era farregarri batean. Eta nik uste hor dagoela zailtasuna ez nola kontatu gure herriko historia, era farregarri batean, eta gero azkeneko hamarkadetan gertatu dena bai etarena edo bai galena, eta hori ere nola uztartu, nola moldatu, karo, era erdi komiko batean, baina ere bai sensibilidadearekin noski, ez? Txiki. Eta hor dago jorratzeko gaia ere bai, noski. Txiki, esan duzu Euskal Herriaren historia kontatu nahi duzula, naiz eta Big Bangean hasiko zaren, bueno, Big Bangean ere Euskaldunik izango zen, ez da? Horre ere baten bat ibiliko zen. Baina gero hori, bizka bate hor zena badaukat buruan tximinoekin, eta, bueno, hemen onera Euskaldunak iritsi zirenerako, tximinoen garaia eta hori ja ez da, baina, bueno, hortikan ere jorratuko dugu pixka bat, ez dena izateko egunean egia, baina ere ez da izango fikzio bat, datu historiko pilo bat egongo dira, horregak da, erromatarrak, Nafarroko erreinuko borroka, eta gerra zibila arte, eta hori, eta bai, azkeneko fenomenoa arte, eta bukatu nahi dut ikuskizuna, hori igual traparen abesti bat abestu, txin mafia bezala, baina gizon ella heldu baten aurpegian. Kontatu digutena ez da egia dena ere, Hori ere bai. Horregatik, bueno, norbait kejatzen bada, eta orduan fikzioa da eta listo. Zoriona txiki, bezarka da potolo bat amendik, eta hartuko dugu 3 kafen bat. Bai, eskerrik asko zuei, eta arratsalde ona opa dizuet, eta ondo segituen programan. Berdin, lan hori orkesteko aukera izango dugu, eta, bueno, gonbita luzatuko dizugu, dagokion momentuan. Esarka da, txiki. Dudik ez. Venga, onkiliki. Aio. Non passo dal via, piuttosto non gioco e vado via. Fuori dal vaso, fuori di testa, ho sempre un piede sul motore. Devo dare di gas, voglio energia, metto carbone e follia. Se mi rilasso, collasso, mi manca l'aria e l'allegria, perciò attenzione, concentrazione, come dei ragazzi con dei garçon. L'età mi sta inchiodando, sembra Thor, ma sul palco corre salto il Decathlon. Bueno, poltsiko antzerki aipatzen ari ginen, tamaina txikian, ontzi txikian, esentzia moduan gordetzen den antzerki eta antzerkitzaren atzean dagoen, edozein emanaldi bakarrezketa, ipuin kontaketa, ahozkotasuna, eta mai gorostia gapoz hemen dugula aipatu behar dugu, aurtengo antzestaun ere badatorrela, eta, ataunen antzerki dagokionez urria oparo, eta antzestaun izeneko zikloaren barruan, emanaldi mordoa, adinguzietako pertsonentzat, eta, haze martxa ataun bezalako herri batean daukatena, eta eurek sortzen dutena, eta zuek ere mai jartzen duzuena. Zoragarria, ataun benetan, ezagutzeko modukoa, ez bakarrik herria, bere altxor guztiekin, edo Barandiaran historia, nire ustez ataundarrak dira altxor handienak, porque ezaki kulturzale amorratuak dira, 11 urte dira antzestaun jaialdia antolatzen duguna, eta, urtero dator potente eta energia berezi batekin. Nabarmendu barko bat zenun mai, emanaldiren bat, edo emanaldien ezaugarriren bat, edo? Aurten 4 emanaldi izango dira, eta kurioso, lehenengo aldiz, artista guztik emakumeak dira. Bazen garaia. 11 urte, 11 bider, ehuntzen sororidadea. Gaur bertan hasten gara, Amaraun ikuskizunarekin, Oianai Guaran eta Maiur Luluaga, izugarrizko saio politia hemen egotzen. Gainera gero lanku inguruan ariko gara. Justo Martarekin izango dugu aukera, aipatzeko ebai. Eta eurek kudeatzen duten, ez? Emanalditako bada? Bai, iganden izango dugu Mireia Delgado, Aia Erroipe auzoan, ipuinak kontatzen umentzako, hitzak josten,
eta gero ja urrengo astera begira ostiralen Korapillo ikuskizuna Rojotelon konpainiarekin, izugarrizko zirkoa, 3 emakume akrobatak, malabalistak eta, bueno, reinas de la pista, eta ikusiko zuez ikuskizun politia ere, eta bukatuko dugu Nagore Leonekin, Troska eta Tabernan, Ariak, Minotauroak eta Ego Bakarrekoak. Denak emakumeak, eta beste kuriositate bat, izenburu guztik lotura daukate ariekin, jostunarekin, sarekin, horregatik aurtengo kartela izan da, formatu hori, bordaun bat edo horrelako zer. Ze ona, hortxe antzesta honek eskaintzen duena, urri guztian zehar, Intu Jairen webunean sartzen bazarete, bertan informazio gehiago ere topa dezakezue, baina, gozatzeko moduko proposamen mordoa, antxe, ataunen izango ditezuena egitago, beti pozik, beti alai, sempre alegri kantu honekin, banda bardorekin, egingo dugu aurrera, baina oraindik ere poltsiko antzerki sarien inguruan, badaukagu zer gehiago kontatzeko, dena poltsikoan gorretzeko moduko baita. Datemi mulini a vento, le chiavi del convento, la soluzione a tutti i difetti miei è la solitudine ma non la vorrei. All'attacco, miele e tabacco, all'attacco, miele e tabacco. Sono nato sulle ossa rotte. Hortxe gabiltza, poltsikoan gorretzeko moduko antzerki emanaldi bakarrizketa, ipuin kontaketa eta danakoen inguruan, eta ipatu dizuegu lehen, disko berritxan, Euskaldunon jatorria Jon Martínez Txikiren bakarrizketa izan dela sarituetako bat, finalisten saria jaso duena, baina homofobikak konpainiaren kris eta krasi iapaindegia izan da, lehen saria jaso duena. Eta, proiektu honetan, sortzaile lanetan eta proiektutik tiraka ibili den Amaia Lizarralde kontatu digu, nola bizi izan duten, saria eta honek ze suposatuko duen? Egia esan pixkat astuta nengoen eta poz handiz jaso genuen saria. Gogo handiarekin hasi nintzen ni ideia batekin, gero ideia horretatik beste ideia batetara, eta gauzak sortzen diren bezala, jendea gora eta bera, eta batzuekin eta besteekin, eta idea batetik azkenian hasierri kontatu nion Ilepandegiaren ideia, berari pila gustatu zitzaion, orduan hasi ginen pixka lanian eta improvisaketak egiten, eta gero bakarrora olatze igozan, eta, pozik nago orain, hasi nintzen ideia hori hazi egindalako, eta gainera saria jaso ezkero, badakigu azkenian, antzeslan hori benetan eta egingo degula. Badakigu oso ondo zein formato izango duen, inmuerezkoa izango da, oso polita, divertigarria, alaia, eta jendearekin asko jolastuko dugu, eta, hori, oso pozik, eta batzutan olako bultzadak eta olako laguntzak, diru laguntzak, oso ondo etortzen zaigu, klaro, diru laguntza, bestela batzutan sortzen dugu gure poltsikotik ateratako indarrarekin eta energiarekin, eta, pozik. Muxo handi bat, agur. Eskerrik asko Amaia Lizarralderi, audio honengatik, testigantzatxo honengatik, eta lasaiago izango dugu, Olatz Biobiderekin, arekin, Asierrekin berarekin, nondik norako guztiak lasaiago ezagutzeko, Asier Olaizolarekin ere, eta etorkizunean, errealitate izango direnez, ura gozatzeko. Keep calm and bigarren kafea.
peut chercher l'amour dans les yeux que l'on croise, dans les peaux que l'on touche, au creux des nuits soyeuses, à pleine bouche. On doit chercher l'amour, c'est la moindre des choses, tu sais. Il n'y a rien d'autre au monde, c'est vrai, et rien d'autre qui compte. Atzo aipatu genizuen, poz hartu genuela, ani Erno idazle frantziarrak Nobel literatura saria jaso zuela jakin genuelako, eta kontatu genizuen, irratsaiontako kide diren askorentzat idazle ezinbestekoa edo oso garrantzitsua izan dela. Atzo Goiuri etzegoen eta esan genuen tira, Ernoren inguruan bihar ostirala izaki hitz egingo dugu, baina Goiuriz haratago saionen kolaboratzaile izan diren eta tira lagun ditugun askok ere euren sare sozialetan pozlatza adirazi zuten, orain burura atozkitan Elizegi bera, edo Uxu Errazkinek ere publikatu zuen, arek hartutako poza, eta ez dakit Goiuri uste dute badagoela hor zerbait emakumezkoen artean Ani Ergnok bazuela, akaso, zuen gana heltzeko gaitasun berezia, emakume izatetik eta emakume izateari buruz ere asko idatzi duelako. Bai, eta aipatu duzunean kolaboratzaile batzuek poz handia hartu zutela, pentsatzen ari nintzen esango ote du kolaboratzaileak denak emakumeak zirela. Bai, konturaten nintzen. Zeren eta bai, horrela izan da nik saretan ikusi duena gehien bat hori izan da emakumeak izan direla postu direnak eta enau harritzen bere literatura mota kontuan hartuta. Harritu nahuena izan da pixka bat gizonezko batzuen erantzuna. Ta jarrera. Ze egia da bai, azkeneko 4-5 urtetan esango nuke kiniela guztietan zegoela. Esaten zela, ez? Pixka bat, bai aurten literaturaren Nobel saria Ani Ernorentzat izango da. Ez, hurrengo urtean, ez, aurten bai. Beraz, ez da sorpresa izan, ez da batean herrialde txiki bateko idazle ez ezagun hasi berri bat autotu dutela. Ez da hori izan, baino txalotzekoa da eta postekoa da, ze merezi du emakume honek bere saria. Nik onartu beharret, inoiz entzunda ere zuri esker ezagutu nuela Erno, eta haren inguruan hitz egin izan diazula, eta horregatik presenteago igual banuela. 82 urte ditu Ernok eta iritsi da, sari hori, aurretik sari asko ere bai, baina tira, sari hau askin merezitako eta esan da bezala poz asko sortu diguna, nik behintzate Ernoren literaturan eta bere lanean ikaragarri murgilduta egonena izan arren, haren berri edo izan dudalako, zuei esker, así que poz horiola zeharka bizitakoa behintzat bada. Eta tira, esan. Nik uste dut, hala ere, jende asko egongo dela. Ani Ernoren lana ezagutzen duena konturatu gabe Ani Ernorena dela. Hori ere posible da. Adibidez, Le Venemont liburua, gertakizuna, euskeraz Joseba Urteagak itzuli zuen, pasaden urtean liburu hori hartu eta filmea egin zuten eta Cannes, Venezia eta jaialdi handienetan egon zen eta sariak lortu zituen eta badakit gaur ikusi dudalako nire inguruan, baina pelikula hau Ani Ernoren liburu batean oinarrituta zegoen, banekien liburu bat zuela oinarri, baina nekin Ani Ernorena zela, begira orduan bai ezagutzen dut, bla bla bla, ze hori ere batzutan gertatzen da, irakurtzen dituzu gauzak eta agian ez duzu lotura egiten. Beraz, ziur nago, uste baino jende behiagok ezagutzen duela. Bai, hori da, nik ezin esan dezaket ez ezaguna zitzaidanik, bai uste dut ez dudala bere libururik irakurri, hori da kontua. Eta orain Nobel saria jaso duela irakurtzen hastea bastante oportunista izango da, ez da? Pixka bat. Hori da. Pixka bat itxera. Aurkitu arte. Liburu asko dauzkazu inigo aukeratzeko. Ikusi dut bai. Nik bi gomendatuko nizkizuke. Nik denak gomendatuko nizkizuke, baina bi dauden ere top-ean. Direla La Femme Gele, emakume izoztua, eta Passion Simple, Pasio Hutsa. Liburuak. Pasio Hutsa euskeratuta dago, La Femme Gele ez. La Femme Gele aipatu dugu saio honetan, uste dut, izan ere liburu horretan gauza asko kontatzen ditu Ani Ernok bere senarrarekiko duen erlaziotik abiatuta. Hori da, abia puntua, ezkontza bat, eta
ezkondutako bikote baten artean gertatzen dena, edo beak nola bizi duen behintzat hori. Ze, hau da, nik uste Ani Ernoren literaturaren gauza garrantzitsuena dela autosoziobiografikoa, berak esaten zuen bezala. Hau da, autobiografikoa izan daiteke, edo ez du zertan, ze berez, zera jola ez, irakurleari baden ala ez, baina abia puntua beti izaten da autobiografikoa, eta gero gai sozialak lantzen ditu, beraz, berak esaten du autosoziobiografikoa dela lana, eta guztiz ados nago. Eta beraz, liburu horretan, bere senarrarekin duen erlaziotik abiatuta, emakumei buruz hitz egiten du, eta harreman mota horiei buruz. Eta liburu horretan, gauza asko kontatzen ditu, baina horietako bat, eta hemen aipatu izan dugu oso bitxia dela, da emakumeek, gure amonek, beraien bizitza, gure amonen bizitza, bi urteko bizitza dela. Berak esaten du. Kontakizun guztiak mugatzen direla euren bizitzako 2 urtetako tartera. Berak esaten du, ziur nago ez, entzun dituzuela, zuen amonak eta behin eta berriz historio bera kontatzen. Eta egia danika amonari entzuten izkion behin eta berriz, ez dakit behin egun batean, herrira jaitsi lan egitera, eta zer gertatu zen, eta horrelakoak ez. Eta Ani Ernok esaten du, hori normala dela ez, behin eta berriz, historio bera kontatzea, zen naiz eta 82 urteko amona bat izan, bere bizitzaren iraupena 2 urtekoa izan da. Eta zen dia 2 urtek, ikasketak amaitu, eta ezkondu arteko 2 urte horiek. Ze aurretik, anaien eta familiaren zaintzaz arduratzen da, eta ezkondu ostean, senarraren zaintzaz. Beraz, beretzako, benetan, emakume bakoitzak bere zaintzaz arduratzeko duen une bakarra, 2 urte horiek dira, ikasketak bukatu eta ezkondu arteko 2 urteera. Kasu guztietan ez dira 2 urte, baina, ulertzen da, tarte hori. Eta oso politia iruditzen zaiz, eta benetan interesgarria, hoi da, gure amonak eta inguruko jende heldua entzuten dugunean, ez pentsatzeko inoiz, ez astuna badabil berriro, fabrikako enkargatuaren historia horrekin, edo astoarekin ez dakitzek gertatu zitzaioneko historia hori. Ze egia da, ez? Emakume askok benetan beraien askatasuna soilikune horretan sentitu dute. Eta oso interesgarria, eta badago pasarte bat, eta irakurri egingo dut. Eguerdiko ordubiak. Sukaldean ez da geratzen amaitu berri den bazkariaren arrastorik. Arraska berriz ere distiratxu, ispilu bat bailitzan. Berriro maiaren erdian jarri dut zahar itxurako pitxarra. Bertan, hartzain batzuk agiri dira txirula joaz, fondo urdin baten gainean. Ozedar lurrin apur bat. Aurra lotan dago. Norentzat, zertarako hainbeste txukunketa. Egia esan, inor etorri izan balitza bisatu gabe, ez niokeen esan behar izango ez begiratzeko ingurura, etxe hankaz gora dagoela. Goizeko 7:00 gelditu gabe aritu naiz lanean huts honetara iristeko. Akaso emakumeek ordu honetan hartzen dute pilula bat, edo edaten dute kopatxo bat, edo hartzen dute Marseillarantz doan tren bat. Eta nik uste agian gizarte zoriontsuago bat edukiko genuela emakume gehiagok Marseillarako trena hartu izan balut, ez da inigo? Bai, saldi hori. Badakit norden ateak Hori, esan bezala, La Femme Jele emakume izoztua liburuko pasarte bat da, eta benetan gomendatzen dizuet, oso interesgarria delako, eta bai, gauza txo batzuk ikasi daitezkelako, eta irakurri naiz eta eskonduta ez egon, nien hau eskonduta eta asko gustatu zait liburu hori. Hori da lehenengo gomendioa, baino badaukat bigarren bat, esan bezala, eta hori da pasion simple edo pasio gutxa. Uste dut dela bere libururik ezagunena, esango nuke. Hau, euskaratuta dago, oso motza da, nahiko laburra da, eskerrak, laburra den, ze pixka bat tristea da. Bertan kontatzen du, berak gizon batekiko duen obsesioa. Eta nola obsesio hori bilakatzen den pixka bat izaera. Eta
ez da obsesioa pelikuletan ikusten dugun obsesio hori bezalakoa, ez da juten bere etxera, bere gutunak lapurtzera edo ez dakit horrelako thrillerretan ikusten ditugun obsesioak da, nik uste pertsona askok bikote hoiarekiko edo maitale batekiko sentitu duten obsesio puntu hori, ez? Amaitzen da erlazioa eta harremana, eta zuk ez duzu harreman amaitzerik nahi, eta leku guztietan nahi gabe topatzen duzu pertsona hori. Abestietan, pelikuletan, elkarrekin bisitatutako lekuetan, leku guztietan. Eta hor dago, agian ezagunena den esaldia, eta da honakoa. Aurra nintzenean, niretzat luxua larruzko berokiak ziren, gau soinekoak eta etxe dotoreak itxasertzean. Gero, uste izan nuen bizimodu intelektuala eramatea zela benetako luxua. Orain pentsatzen dut luxua dela gizon edo emakume batenganako pasio bat bizi ahal izatea. Hortxe doaz bi gomendioa bakarra da, dela Ani Ernoren zerbait irakurtzea, baina bi liburu aipatu ditugu, eta irakurtzen badituzue idatzi bigarren kafearen sareetara kontatzeko zer iruditu zaizuen, eta postu egingo gara. Goiuriz izan handi eskerrik asko. Agur. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Betaurreko beltzetan begien gardena, pausu bat motel egin dijoan arena, bazenekin niretzat izango zarena, inoiz pasa ez zaidan gauzarik onena, inoiz pasa ez zaidan gauzarik onena. Hemen egon nahi dut nigandik, talagunen gandik urbil. Enaiz urrutira iristen, baina banaiz zabanabil. Egin badute, hainbeste ur jauzi, ni ere eror naiteke buruz baina zutik. Bare ausartaularin eta eskutxik, baina azala daukat belurrez biluzik, baina azala daukat belurrez. Tamen txibili gara gaur, diskoak orkesten dabiltzala, eta disko orkestu duen bestea Esti Marquez bera. Laister izango da gurean, azaroaren 2 elkarrizketa akustikoa lantzeko aurreratu ditu bi kanta. Bata uztailean zehar, Frantziako turraren kontakizunetan ezagutarazi genuen, eta bigarrena ere aurreko aste hauetan aurrerapen single modura ateratako kanta. Oroitzapenek esnatu naute, hortxe hitzekin jolasean, banan-banan, eta disko berritik onena kantu hau aukeratu dugu gaur arratsaldeko 5:00 bidea zuekin egiteko. Izan zen, izan azena, galdu nuen sua, galdu nuen sena. Joatea izan zen nire garaipena, inoiz pasa ez zaidan gauzarik onena, inoiz pasa ez zaidan gauzarik onena. Itxasoa ez da isiltzen, ta egoa iztea dabil. Enaiz urruti iritsiko, baina banaiz da banabil. Arratsaldeko 5 eta bagoaz egunero bezala, Naiz Irratiaren erredakziora, Oñatze Izpuru lankide antxe dugu azken ordukoaren berri emateko. Oñatze Izpuru, arratsaldeon.
Arratsaldeon bigarren kafeako lagunak eta arratsaldeon guztioi. Askabide klinikara abortatzera doazen emakumei jazartzen dietenek aurrerantzean ezin izango dute osasun zentrora dagoen lekutik 100 metrora gerturatu. Donostiako epaile batek izan ere arrazoi eman dio Askabideri eta aintzat hartu du abortatzeko eskubidearen kontrako protesten harira hark jarritako salaketa. Izan ere Askabide Donostian duen klinikaren parean protestan ari ziren 3 lagun identifikatu zituen aste honetan ertzaintzak eta 3 lagun hoien kontrako kautelazko neurriak hartu ditu epaileak. Askabideko arduradunak jarri zuen hauen aurkako salaketa eta erabakia epaileak babestu du. Hilabetea dira Askabide Donostian eta Gasteizen dituen kliniketara abortatzera doazen emakumei jazartzen hasi zirela. Gasteizko klinikaren kasuan protesta horiek ugaritu egin dira azken astean, abortuaren kontrako hainbat lagun osasun zentroaren atarian elkartzen baitira ia egunero arrosarioa errezatzera. Apirilaren 14an Espainiako Kongresuak onarturiko lege indarrean sartu zen eta ordunaldia eteten duten biktim edo kliniken aurrean abortuaren kontrako protestak egitea debekatzen duenek. Abortuaren kontrako protestak egite dituztenei zigorra ezartzea ere jartzen du mahai gainean 3 hilabetetik urtebeterako espetxe zigorra. Bestalde bakearen Nobel saria Bielorrusiako Ales Biajatz abokatu batentzat eta Ukrainako inbasioaren kontrako elkartearentzat gaur eman dute horren berri, gogoratu Ales Biajitzi abokatuaren ibilbidea saritzea erabaki du kasu honetan aipatu bakearen Nobel sariak 80ko hamarkadaren erdialdean Bielorrusian sortu zen mugimendu demokratikoaren abierazle bat izategatik eurena buruz, bere bizitza, bere jatorrizko herrialdean demokrazia eta garapen baketsua sustatzera bideratu dutelarik. Bueno, eta abiadun handiko trenaren bueltan urtetik urtera hainbat data ezagutu ditugu eta gaurkoan beste apostu bat ziurrenik beteko ez dena, baina tira abiadun handiko trenaren lanak 2027an amaituko direla esan baitu Espainiako gobernuak estatuko aurrekontu orokorretan eta gaiaz galetuta Iñaki Arriola, Lakuako gobernuko garraio sailburuak onartu du ez dela beretzat hori ez ustekoa izan. Duela 2 urte edo esan zuelako 2026 edo 27an amaituko direla eta horregatik esandakoak bide honetik doazela uste du. A mí ciertamente tampoco me ha pillado de sorpresa, ¿no? Yo ya hace pues creo recordar 2 años aproximadamente que ya comenté, ¿no? De que en aquellos momentos y después de haber contrastado con el Ministerio un poco los plazos previstos, pues estimábamos que finales del 26, principios del 27, ¿no? Entonces, bueno, tampoco es que en ese sentido me haya pillado especialmente de sorpresa. Bueno, egiari zor, abiadura handiko trenak hasi zirenetik 2000 urtea ere jarri zuten hortzimugan eta ez bazen ala izaten, Araba Bizkaia eta Gipuzkoa oso egoera txarrean izango zela ekonomikoki zioten eta pentsa zenbat urte pasatu diren horiek esan zutenetik. Abiadura handiko trena errealitate izatetik geroz eta gertuago dagoela esan du Arriolak, obra konplexua dela eta ez du deus esan gainkostu guztiez hori bai azpiegitura abantaila handia izango dela esan du ez norentzat ordea. Eta azken aipu bat agurtu horretik, Nafarroako Eliza Katolikoan abusuen biktimak aitortzeko batzordearen ordezkari izateko 7 pertsona izendatu dituzte, legeak 9 ordezkari aurreikusten zituen, baina kontatu genizuen nola Nafarroako Artzapezpikutzak uko egin dion bertan parte hartzeari. Beraz, osatuko da, batzorde hori ez naizen moduan eta kasu honetan Eliza Katolikoak aurreratu zuen gisan, gaur ofizialki esan du, ikerketa horretan ez dutela parte hartuko. 5 eta 5 minutu entzule honaino kontatzeko genizuena, utziko zaituztego bigarren kafeako lagunekin 6etan informazioaren ariaren 3. edizioarekin itzuliko gara, ongizan, gero arte. Naiz irratia.
Eskerrik asko Oña Zaizpuru, egia da guk esaten dugula informazioaren eta azken orduaren bilagoa zela bapatean serio jarriko garenaren sentsazioan, baina nik Iñaki Arriola eta abiadura handiko trenaren inguruko berriak entzun da, sentsazio izan dut mai berriro baginela txikirekin umore monologo bat entzuteko bideo horretan, Hala da bai, emategu oraindik gabilala bai, monologo egiten bakarrezketa baten edo ez dakit. Serio jarriko gara, beraz, zer egingo diogu bizitzari. Arratsaldeko 5:05, hementxe, bigarren kafean, naiz irratian. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Kultur enpresa da, lanku bertsolaritzaren azpigitura indartzeko bertsozale elkarteak sortutakoa. 2003 geroztik, 11 saio, ikuskizun eta emanaldi eskaini dituzte. Herri mugimenduaren antolakuntza errespetatzeko konpromisoa izan da, bertsolaritza indartzea izan da euren helburua, bertsoa oinarri duen edozein kultur ekitaldi sortzeko eta antolatzeko kudeaketa egiten du lankuk, bai giza lanbidei dagokionez, eta baita baliabide materialei eta bestelakoei dagokionez ere. Bertsolaritza sustatu bai, baina pixkanaka kultur esparruan zabaltzen joan eta bide horri jarraipena eman diote. Hainbat emanaldi berri aurkezten dabiltza edo aurkeztera ere etorriko zaizkigu eta beste inbester izango dituzte esku artean. Marta Agirrezabala Zubillaga lankuko kidea dugu eta bigarren kafea hartzera gonbidatu dugu, naiz eta kafea hartuta etorri zaigun. Marta Agirrezabala, arratsaldean eta ongi etorri. Bai, arratsaldean. Hurrengoan kafera gonbidatzen, utzi guzu mesedez. Bai, ez nekielako, bestela hemen nintzen. Ondo ezagutzen duzuzuk lanku, mai eta euren lana? Bai, ez hainbeste. Nire ustez ezagutzen dut gainetik hainbeste gauzak antolatzen dituztelako. Literatura, bertso emanaldik, bertso nola ustatzen den beste disiplinekin batera, hain zabala da, lankun eskaintza, segurazki oso gutxi ezagutzen dut, eta asko falta zaidala ezagutzeko. Eman dezagune, entzuleren bat ez dakila zer da lankuk. Nola kontatu dezakegu zer da? Bueno, bera kontatu duen baina hobeto, ez dakit, aurkezleak izena barkatu. Inigo naiz lasai. Inigo, bai, aurkeztu zara, baina Inigoko oso ondo kontatu du, zer den lanku. Lanku sortu zen behar batetik. Hau da, bertsozale elkarteak, bere eginkizun horretan, elkarte baten eginkizun horretan ikusi zuen hutsune bat zegoela. Eta hutsune hori zen, plazako saioak nola kudeatu. Orduan, esan zuen, hemen ez daukagu beste remediorik, kultura enpresa bat sortzea baino. Eta orduan hortik abiatu zen. Baina beti ere, Inigok oso ondo esan duen bezala, herri mugimentuen dinamika errespetatuz. Hori da lankuren ezaugarri nagusietako bat, ez da ohiko enpresa bat, ez da gutxiagorik ere, gure helburu nagusia da plazan saioak egotea. Berdin da lanku bidez balima da, edo bertsolaria berain bidez, edo ez dakigu nola. Guk beti baliabidea jartzen ditugu plazan saio bat egon dadin. Eta hori da gure berezitasuna. Orduan, enpresa izaera, SL izaera hori badu, baina ez da SL bat, ez dakit nola esan. SL bat behar da formalismo kontu batengatik, baina berez, lankuk bere baliabide guztiak berriro bertsozale elkartearen zerbitzura jartzen ditu. Bertsolaritza sustatzeko eta bertso plaza sustatzeko. Ez dakit horrekin ulertzen den? Nik uste garbi da hola, ez? Argi eta garbi bai. Eta lan asko egin azken urteetan, bertsoa eta bertsoa soilik ez den arte estenikoen esparru zabal horretan lanak plazaratzeko, lan asko egin da eta lan hori egin duzue, neurri batean eskutik egin duzuelako, baina esan daiteke ez, 2003an sortu zenutenetik, ez dakit gorakadan nolako izan den, nik sentsazioa kontsumitzaile eta kazetari bezala bai, azken urte hauetan badagoela eskaintza gehiago eta hartu duela indar berezi bat, baina ez dakit hori atzera begira jarri ezkero nabarmentzekoa den edo nahiko konstante bizi izan duzuen. Bueno, nik uste dut bai, azkenengo urtetan jauzi kualitatibo bat eman dala, ez? Eta hori da, kultur zirkuito ezberdinetan bertsolaritza beste modu batez
presente egotea. Ze guk aurren antzerkia beti egin izan dugu, beti, sorreratik, aurren bertso antzerkia esan nahi dut, ez? Eskaera bat zegoelako, eskoletatik, zirkuito ezberdinetatik, ez? Eta hori, bai, kulturetxetatik ere, baina hortik ja azkenengo 6-7 urtetan emandan jauzia beste bada. Eta beste hori da, nolabait arte eszenikoen edo musika zirkuitoetan, beste modu batez kokatzea bertsolaritza bera, eta bertsolaritza beste disiplinekin batera, ez? Uztartuta edo bakarka edo nahidan bezala, baina nolabait bertsolaritza beste zirkuito batzutara iristea, ez? Eta hor bai eman da jauzitxo bat bai. Adibidez, umeak ikuskizuna aipatu duzunez, eta uste dute kartelian alpistegia ikuskizuna, nahiko arrakastatxua izaten ari da? Bai, egia da pandemia garaian sortu genuen, eta guk normalean badakigu bertsoantzerkiak, umentzako bertsoantzerkiak eskaera handia duela, ja zirkuito bat egina dugu, orduan guk hor kontinuoki sortzen ari gara, ez? Eta pandemia garaian bai ikusi genuen osotasunaren ikuspegitik lantzeko beharra, bai? Umeri helarazteko ere osotasunaren zertzela da hori, ez? Eta hortik guk normalean egiten duguna da, gaia erabakitzen dugunean, jartzen gara harremanetan gaia ekipoak osoak erabakitzen du, ez? Bai antzezleak, bai pixka bat hori dinamizatzen ari garenok, eta jartzen gara harremanetan, gidoilari batekin. Askotan gidoilariak etxean ditugu guk, Guk ez dugu kanpora joan behar, gidoilari baten bila, noiz joan izan du gara, egoerak alaskatu duelako, baina egia da, bai gidoilariak, eta baita ere, esango nuke, iritsiko nintzateke hori izatea, zuzendariak ere, baditugula etxean, baditugu, beste gauza bada, kanpoko norbait ekartzea, okazio konkretu batean, emanaldi konkretu batetarako, ez? Baina kasu honetan, alpistegia, Alaia Martin ikusi genuen, egokia izan zitekela, eta Alaia Martinek egin zuen gidoi lana, eta egia esan, primerako gidoia egin zuen, eta partaideak, hori da, partaideak oso gustora geratu ziren ere, gero elkarrekin lantzen da dena, partaideak, eta zuzendariarekin, gidoilariarekin, eta gero zuzendariak kasunetan kanpotik jarri genuen, beste ikuspegi bat ere nahi genuelako estenaratzean, horrari gara pixka bat, jauzi bat eman nahian ere, estenaratzean. Barrutiko kanpotik esan nahi zue, bertsolaria edo ez bertsolaria. Hori galdetu darri honik, barru edo kanpo, esaten duzunean barruan topatu ditugu edo kanpoan, bertsozale elkarteetik kanpo edo barrura, ez? Bai, guretzako bertsolaritza da komunitate oso bat. Eta guretzako bertsolari guztiak nolabait daude bertsozale elkartearen baitan. Bertsolari guztiak. Orduan, gu barrutik izaten dugunean da, etxe barrua da bertsolariak dira guretzako. Futbola baino hobeda, zerbait dantzatu. Futbola baino hobeda, zerbait dantzatu. Beste aukera bat izango dugu gaur bertan, eta honen, antzestan jaialdian, Amaraun ikuskizuna, Oiana eta Maiur, beste proiektu bat, eskaparaten dagoela, eta arrakastatxua ere, gauzak esan behar dira. Bai, batzutan ikustut guk komplejo asko izaten ditugula, ez? Eta egia da, izugarrizko, bi artista ditugula, eta kuriosidade gisa, bi artista hauek elkarren berri bazuten, baina elkar ez ziren ezagutzen. Elkarren lanaren berri bazuten, jarraitzen zuten, biak direlako oso pertsona, biak profesionala dira oso, eta elkarren lanaren berri bazuten, baina ez ziren ezagutzen. Da orduan, pixkat bide hori lankutik egin genuen, ez? Eta berehala topo egin zuten amatasunaren gaiarekin, bazelako eta hortik bizitzen ari zen guztiarekin, da besteak izan nahi zuelako, baina, dantzari izateak suposatzen zion guztiarekin, ez? Ama izatean, ez? Eta, gai horrekin berehala biak ikusi zuten gai hori jorratzea, eta, izugarrizko, ikusiko duzu egarra, eta honen, ni lehioratzen nau, ikusi du jazakit zenbat aldiz ensaioz gain, baina izugarrizko lan egin dute, eta esan behar dugu, hori da, esan nahi nuen alen jauzi kualitatiboekin aurkeztu genuen,
antzoki sarea, Euskadiko antzoki sarera, eta onartua izan zen, eta baita ere izan dugu Eusko Jaurlaritzako hori, ekoizpenerako laguntza eta banaketa eta zabalkunderako. Zenote dira ez kontrakarrean, amata dantzaria gorputz bakarrean. Zan genituen, Oian eta Amaiur gurean. Amaiur hor, zuexerita zauden tokian, Oian okeres panez bideo deiez izan genuen, amatasun oso, bigarren amatasun prozesu hori estrenatu berritan, edo hor gertu zebilen, eta etxetik aritu zitzaigun. Esango nuke lan honetan, bien asko badagoela, gidoilariak aipatu dituzu, baina hemen nahiko gidoi autobiografikoak ere badaude, eta Oianak esatu zen bezalaxe, bai, gidoian erea da, baina Amaiurrek ere dantzan asko esaten du lan honetan, eta uste dut bien realitateak oso egiazkoak direla, legia, gidoia badago, baina gidoi hori oso egiazkoa dela, ez? Bai, oso benetakoa da, sentitzen dutenetik, bizi dutenetik, eta izugarri transmititzen du, ez? Eta baita ere, pixkate ikuskizunean, ikusten den bezala, errepikatzen dut, baina da nola amatasun askotan saltzen edo ematen zaigun gauza polit bat, eta bai, eta ni ama naiz, eta ez nuke berriro aldatuko, baina gero badu beste alde bat, hori, ilunagoa dena, ez, eta gauza asko mugitzen dizkizuna, eta gizartetik ere paitzen zaituztena, eta bai, bada, ez da dena arroxa kolorekoa. Hori da, esango nuke inork ez duela amatasunaren edertasuna, edo asebetetzea zalantzan jartzen dena, alde ilun hori, alde ezain eder hori, edo gogorragoa den alde hori iskutatu egin dela, ez pixka romantizatu dela edo edulkoratu dela, ez? Bai, hoxe, esan dezunarekin guztiz bat nator. Aizu, gaur bertan, ikusgai ordua esan duzu, mai? Gauko 10:00 herri antzokian, Ataunen. 10:00, Ataun. Eta ez da honen lehenengo ikuskizuna, bai, beraiekin hasten gara modu ezin hobean. Badira bestelakoak, mai, pixkan nobedadei edo lan berria hoi heldute ibili gara, zuk esan guzu, nundi jarraituko dugun, mai? Bai, ez dakit hortik dago erre, edo Oskar Eztangana, baina uste du proiektu berri batekin zaude, ez dakit zer dago pilpilean, labe ateratzeko sorian. Bai, baina ateratzeko horri heldu aurretik bai heldu nahi nioke erreri, ze nik uste dut 4 gazte hemen egon zirenak ere, bere momentuan, 19 urteko gazteak, eta benetan izugarrizko lana egin dute, eta hauek bai herri-zerri dabiltzela, eta herri guztietatik deia jasotzen ari garela. Otsailean estreinatu zuten, aldarri bat bertsoz, izenburupean, dramatizatutako bertso paperak dira, antzerkia helduentzako ipuin kontaketa eta poesia uztartzen dituzte, eta ez dakit zenbagarren emanaldia duten, baina uda aurretik... Askotxo dira, bai. Uda aurretik 30 egina zituzten. Otsailean estreinatuta, eta orain udazken osoa beteta dute, eta datorren urterako lotzen ari gara. Orduan, bai, izugarrizko arrakasta, eta gaur badute Galdakaoko Torrezabalen dute emanaldia. Poza hartu genuen, euren arrakasta ikusita, ze iaia biatu berri oso emanaldi gutxi emanda edo, hementsi izan genituen, bigarren kafean, eta egia esan, liluratu gintuzten, eta tari dira publikoa ere liluratzen, beraz, erre aldarri bat bertsoz lan hori ere baduzue esku artean, eta badabil bolo-bolo, eta nobedadioetan sartu aurretik, uste dut, aipatzeko baditugula, alpistegia aipatu dugu dagoeneko, baina gurerara ere aipatu beharko dugu. Bai, Oskar Eztangana, esaten nuna. Bai, Oskar ere artista bada, osotasunean hartuta, ez da bertsolari bakarri baita musikari da, dantzari ere bada, gauza asko adierazten ditu, gorputza adierazpena izugarria du, eta beti egonda musikarekin oso lotuta, Oskar, eta gaztentzako bereziki, berak egiten duena da, gazte eta helduentzako, baina gaztengan asko iristen den artista bada, eta kantuak improvisatzen ditu. Musika oinarri ezberdinak hartu, izan daiteke edozein musika oinarri, munduko musikak, eta estilo ezberdinetan momentuan sortzen ditu kantuak, ez? Eta orduan jendearen parte hartzeare eskatzen du honek. Baina kuriositatea, Oskar izan dut ikasle moduan, klaunik astaro batean, eta sensibilitate handiko artista, eta artista puska. Bai,
bai. Dela flamenkoa, baino beti ere oinarri urbano batzuen gainean, hori basortzea, gure erara improvisatzea kantu horiek. Hartuko dugu kontutan, mundu honetan atera, zer dugun gure barrenetan. Zeona, hortxe, martxan, eskuartean, eskuragarri diren lanen inguruko bestea, baina, esan da bezala, badu kazetariok horrelako, gaitza, etorkizunera begira bizitzeko, ez dakit gure maisu zenek eta budistek zesango luketen maize, orainearen negazio bat egiten dugu batzutan. Paiasok hori egiten du asko, etorkizunea da gure presentia, eta askotan kaosa gure konfort gunea. Bai, zurea behintzat bai. Mai Gorostiagaren konforte leku hori zalantzaria da kaosa da. Baina, konta egozu, Marta, badira horre pare bat lan eskuartean dituzuenak, eta oso itxura ona dutenak, datozen aste hilabeteetan, esango dugu, aurkezteko moduan izango direnek. Bai, eta aurkeztu horretik gauza bat esango dut. Gutxiena espero dugunean, guri bertsolariak etortzen zaizkigula proiektu berriekin. Orduan, nik gaur aipatuko ditudanaz aparte, datorren astean eduki dezaket beste proiektu berri bat, martxan abiatzeko eduki dezakegu urtarrietik edo txaietik. Bai, mairen konfort gunea, kaosa den bezalaxe bertsolariarena bada sorkuntza. Buru horiek ez dira geldik egoten. Ez dira gelditzen. Bai, alaxe da. Bai, aipatuko dut bereziki ja eskuartean desente landuta daukagun proiektu bat daukagu, eta hori da Igor Elortzak, baita ere pandemia garaian gehien bat landu ditu, eta ikusentzunezko bertso jarriak izango dira. Hauek holtzaratuko ditu beste bi musikarirekin, lantzen ari da ere eszenografia eta guzti hori, nola eszenaratuko den, eta hau estreinatuko dugu, izena du Anonime Popular, ari da ja bideoak igotzen, kanal bat iriki dugu izen horrekin, entzun nahi badituzu ja lehen bi kantak igota daude, bi bideoak esan nahi dut, eta urtarrilaren 27an estreinatuko dugu Azpeitiko Soreasu antzokian, eta ondoren baditugu Elorrio, Iruña, Bilbo, ez dakit buruz ari naiz, beste batzuk baita. Ez naiz goratzen orain, hainbeste agenda erabili behar izaten dut, baina bai, baditugu bosei bat lotuta ja, bai, datorren urteko da berrirako. Uste dut, hirugarren kafe bat hartu behar duzu gurekin, hainbeste lan egiten duzuelako. Plazer bat izango da, baina hurrengoan kafea hartu gabe etorriko naiz, Dago gatarako dizugu. Lanak aurreratzeko utxik, esnearekin, nola hartzen duzu? Esnearekin gustatzen. Esnearekin, ondo da, erosiko dugu ze. Eta mila esker kulturzale bezala lanku hor izategatik, eta horrelako aukerak eskaintzagatik publikoari. Eta nik zuei eskertu, guk hori eskerrak ematea besterik ez dugu, olako tarteat eskaintzagatik guri, eta nahi duzuenean 3. hartuko dugu. Marta Agirrezabala Zubillaga agurtuta, Mai Gorostiaga Pozo eta Biok azken txamponi heldu behar diogu, baina azken txamponetan Mai agurtu, Goiuri berriz ere itzuliko da, erotuko naute barko honen gidaritzan, baina tira, moldatuko gara segituan, Maialen Tellabide gurekin, eta Maialen Tellabide gurekin izatean, Zoe Ragman pianista aztertu behar dugu, Maialen pianoan eseriko da, aurrera diezazuekegu akaso frikismoan ere eroriko garela, atzuera ipatu nizuen badagoela ora amaseiko konpas bat, indiar musikaren eraginekoa, eta 3 eta 5, eta Goiuriak aso ikaratuko zaigu pixka bat, baina horixe, berarekin azken minutuak egingo ditugula segituan, atxeden alditxo bat, eta azken txampan jaz emakumen tartean Maialen Tellabiderekin.
Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Kondenatu nauzu bizitzera, nahi dudana esan ta egitera, erraietaraino sartu zara. Pixkanaka utzi gabe nere azala hartu. Eta gaur kantu berriak aurkeztu dizkizuegu, noski horre Arima Soul kuarteten disko berriak gaur aurkeztu dutelako, baita Esti Marquez berak ere, Mikel Marquez aitarekin bidea egin ostean bakarkako ibilbideari hasiera ematen dion diskoa da, eta izango dugu aukerarekin zehatz-mehatz eta sakontasunean ura aztertzeko, baina hain zarrak ez diren eta askotan entzun ditugun kantuak ere behartzuten, euren tokiak gaur gure saioan, eta abiren, Jerai Gaskonen eta Jon Ander Artolaren kondenatu, azken euren epetik atera dugun lan hau, kantu hau, baliatuko dugu, Mai Gorostiaga Pozo agurtzeko, Mai? Datorren ostiralera arte. Placer bat. Datorren ostiralean zuetzara hemen, eta ez da ni ere. Ez nago hurrengoan, eta jau egeita baten Bartzelonatik. Handik harremanetan izango gara, zeipuina kontatzen ibiliko zara, Bartzelonan. Gora urriak, benetan, urria zera omena kulturarekin, maite dut urria. Kulturara kondenatuta gaude, Mai. Muxo handi bat, eskerrik asko. Eta kondenatu kantu honekin, esan da bezala segituan Maialen Tellabide gurean. Erraietian zaitu gordeetaia da, irakurri ezazu nere azala. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Eta gu bagoiaz, azken txampari aurre egitea, txiste hau egiten jarraituko dute. Jazz giroan, jazz... barkatu, Maialen. Oingoz jazza, baina ezin zaizu hau barkatu beti. Ez beti ezin zaizu barkatu. Nahi bagoiaz asko gustatzen zaitu sarron nago nire txisterekin. Tira, edozein kasutan, hementxari gara, musika giro berritan murgiltzen, Maialen Tellabide, horreko ostiralan bezala segurekin dugu lehenengo urriko asteo amaitzeko, eta gaur, aipatu genizuen, emakumezko jazzista, emakumezko jazz piano joleen girotik abiatuko genuela berarekin egiten dugun tarte hau, eta tarte honetan, gaur egokitu zaigun artista eta zinez interesgarria, honeko juri ematen du, lagun musikariei hola bidaltzeko, aizu, ez da girazken aldian Zoe Ragman entzuten nabil eta interesgarria da, eta hola, kiston sofistikazio plantak egiteko, Zoe Ragman, sofistikatua edo behintzat aberatsa da oso bere jaz egiteko moduan, Maialen, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Zoe Ragman da inglesa, baina ez da naiz da berak bere burua sarri izaten duen berak oso britanika ikusten dela, oso British. Bera ikustiakin bakarrikan ez, ja ikusten da ez dela inglesa bakarrik. Eske British izatea, bada pixkat sofistikatu izatea, ez? Pedantia ikusiko du, Britishak ere baka behaiena, ez? Baina, daka metro erdiko melena beltza, da pasada badola oso alta, oso fina, oso liraina, da zatezu, hau ez da inglesa. Eta jazta, hain beste elegantzia. Erdi indioa da, Beraita bengalia da, da bere ama irlandesa.
Orduan, claro, oso nasketa kultural polita da emakume honek. 71an jaiotakoa, urtarrilean, bere hori ondare musikala oso aberatsa da. Ze naiz eta bera oso inglesa konsideratzen da, ezik eta klasikoa jaso duen Londresen, hori gehitu berdio ezik eta klasikoa, ezik eta danok nahi gabe entzuten duen musika hori, hor dago, eta gero ondarez jaso dezuna. Indioak kasu hontan, eta musika tradizional irlandesa o eskozesa, dependezen nahi. Azkenean zelta, musika zelta. Orduan bere musikia oso eklektikoa da, oso heterogeneua, eta naiz eta disko asko dauzen, nahiko disko desente ataritu, batez ere 2001 eta 2017 bitarte horretan, naiz eta jazz asko entzun laiken, bere musikian, da, entzuten da, gaina oso jazz ona, oso teknikua, egisa da, badaula zerbait bere musikan oso pertsonala dana. Eta nahi hau da, gehien gustatzen zaten da hori, da bere indarra. Zikiztun indarrakin jotzeu emakume honek. Gabe kontrabajistara joaten ari nintzen dagoeneko doinu hauetan, linea horretara. Gauza galetu behar nizun, aurreko astean erraxenen inguruan aritu ginen, zo errakman orain, bien kasuan badago zerbait aman komunean, dala jasa egiten duten arren euren formakuntza, euren eziketa klasiko izan dela. Akaso hau bere azaldu behar da, uste dut adin bateko musikarien artean formazio klasikori gabeko jasistak topatzea ez dela hain erresa, akaso jende gaztearengan gaur egungo benalaldietan hori gertatzen joan daitekela, baina zuzeu ere bazara jasera iritsi baino formazio klasiko asko duen pianista bat, ez? Bai, bueno, asko ere, baina formazio klasikotik abiatutako, ez? A ber, nik uste alde batetik, zuk esan desunan arrazoia dakazu, alegisa, etzan existitzen hemen jaseko karrera bat, baina estatu batutan bai. Orduan, bai da deigarrisa, rasen klasikoan hastia, ze bazekan aukera jasian hasteko. Ados. Orduan, eta Zoe Rahmanen kasuan adibidez, lehenengo Londresen lortuzun bere Bachelor of Music degree eta hori dana, dala hemengo superiorra, zango genuke, musika klasikoan, da gero, beka batekin, Berkeleyra juntzan, eta Joan Brakinekin ikasitzen. Joan Brakin da, segurezki beste ataltxo bat dedikatuko diot bereri aurrerago, beste aste batutan, ze baitxare pasada bat emakume hau. Eta, claro, bisek eukidue aukeria hasieratik, igual Zoe Rahmanek ezain beste, baina batez ere Patrice Racenek eukizuna aukeria. Nik uste badagoela hemen genero desberdintasun bat, ze asko ze ohikuo da gizonak aurkitzia formazio klasikorik gabe jazz munduan, emakumiak aurkitzia baino. Gaztienak igual ez, ze Esperanza espaldin investigatu berko nuke, baina bai, bada hor, nik behintzat aurkitu... Esperanza espaldin ere tokatuko zaigu? Segurazki bai. Oain, azte igual gertuko honetan ez, baina aurrerago segurazki bai. Baina bai, nik uste badaola hemen genero zerbait. Hasieratik igual ez dira animatzen emakumiak jazz munduan sartzien, ze benetan oso gizon geixei dauz. Leko guztitan bezala. Bai, ez, kaletik zuaz da gizonak da, hostia, ¿qué pasa? Osea, da gauza bat? Abeslariak, bai, emakumezko abeslariak pila bat, baina instrumentistak beste rollo bada. Eta instrumentuen barruan ere, unen batean gai horri heldu barko diogu, instrumentu mota eta tamainaren araberako banaketak. Bueno, Iruñan, aurreko urtean, lehenengo saxofonista sartu zen jazzian. Lehenengoa, aurreko urtean, egoin dela bi, Rebeka. Lehenengoa, 14 urtetan. Izan zen como, una diosa. Eres la mesías. La profeta, bai, lehenengoa, tio. Eta irakasiak esan zuen Alberto Artetak, bere lehenengo emakumezko ikaslia zala, urte pila batian. Da oso tristia da hori. Oso tristia da. Eta pianoan adibidez nahiko horrekatu da asuntua. Baterian, baina frogak egon dia, neskiekin, daia horreitzik, bakarrik esatezu, bueno, gitxienez. Iritsiko da. Bai, frogak enditxo egitxienez. Baina gisa trompetan, tromboian bai, oaintxe garazi graduatu da, baina ez da oikuena. Oso gitxigea.
itxaseko departamentutan. Izen hauei guzti aurrerago ere abizena jartzen joango gara, ze euskal jazzaren aro berri hori ordezkatzen Bai. dute, Garazi Petrirenak esaterako, ez, trombonista jazzaren ordezkari oso indartsu bezala, baina hor badira, ez, euskal jazzari eta euskal jazzaren aro berri hori ere Raquel Arbeloa baterian, baita. helduko digu, baina Zoe Ragmanengan jarriko dugu gaur indarre guztia, eta, lehen entzun dugu, baina kaso berriro entzungo dugu zen kantuaren zatitxo hau, zuzut kokatzen duela pixka bat bere berezitasun horretan. Esan da bezala interesgarria, oso aberatsa gertatzen dena bere musikan, baina Maialen Tellabidek bi pieza ekarri ditu batez ere hoien inguruan aritzeko. Bai, batez ere nik landu dituten nahi zelako. Emakumenek lan asko daka. Conversation with Nelly eta Camel deitzen dira. Hau zeharkako flauta batekin egina dago? Bai, ez esango nuke, bai. Bagara matza beste musika batzutara, musikaren koloreagatik, baina timbrikoki zeharkako flauta bat. Bai. Nik hemen entzuten dut, kuriosua da, ze flautak, edozein flauta, hartu ezagun flauta baten irudi estandarra, kultura pila batetan daoz, baina kultura pila batetan amankomunian daun instrumentua da. Orduan, nik uste, kasu hontan adibidez, flautan soinua da, flauta bat ez zelako harin da errez jotzen duen pertsona honek ezakitxela berizena, ez eta puntau egitzazen dana esan berda. Nik uste dala horrelako batuketa bat edo horrelako nexo punto bat bere ondare indioan da ondare irlandesan artian. Haman komunian daun soinua da nik uste. Naiz eta kasu hontan, justu entzun dugun zatitxo honekin, intro honekin, soinu europearra da oso ze harmonia oso simplea da, oso irekia, da akorde maior bat, oso garatua, eta nik hor egizetan oso irlandez entzuten dut hori. Eta eitzen diazen jiruak eta melodiko jiruak ebai oso europearrak dira. Justuan inigo jarri duna, bada adibide bat jazz rockana. Disko hau dela Kindred Spirits, 2012an, ez baldin manabiloker, 2012an kaleratutako diskua, nazten ditu folka, rocka eta jazza. Eta nik rocka entzuten dut batez ere baterizan intentzioan eta energia osoan. Ordia, harmonikoki, melodikoki eta struktura aldetik jazza eta folkan azten ditu da. Horretxik iruditzen zait oso abesti berezi hau. Justu ointxe, flautistan solua entzuten nahi geha. Naiz eta hau segurazki entzulientzat ez dan zerbait lehenengo entzunian entzuten dan zerbait, niri atentzioa dituziten transkribatzen hasi nintzenien abesti hau. Abesti osoa mi maiorren dago. Horrek esan nahi du lau sostenido daudela. Lau sostenido ja nahiko dirdiratxua da. Nolabait esateko tono aldetik. Nahiko tono dirdiratxua da mi maior. Eta interprete batzuentzat amesa izto bat ere, bai. Bueno. Ikasi azetera bixo. Hori da. Wow. Hombre, bai, ez dizuen zeirekin abai jo berda. Baina asko ikasitako interpreteak entzuten ditut sostenido ekin kejaka. Ez que bemolak erosu odia. Ah, ja. Nik uste hori bemolak erosu odia. Bai, hau tontakei bada. Osea, inberdena ikasita jota, jazta. Baina, bueno. Bai, baina kejatu eta kejatu, asko, bai. Bani, bin bai ortope pia gustatzen ez urdina da. Baina, bueno, sin más. Kontua da, flautistan solo hontan, bi sostenido galdu ditugula. Bemolizatu indeu, digamos, pixkat ilundu indeu.
ilundu indau abestixa, baina inbeste energiak eta flauta indau bizi eta harin, ez dula sentsazio hori ematen, ez du erortzen dan sentsazio horik ematen, baizik eta bultzada ondizia ematen dio abestixari. Naiz eta gero soluan bukaeran berriro izten dan da berriro azten gean. Eta asmoan ekan pianoan jotzeko, enekin entzungo genunik, baina pianoan jo dezaketan. Bai, eta nik nahiko nuke pianoan zaudela, azaltzea zer dan bi sostenido horiek galdu eta bemolizatzearen kontzeptu. Ze oso interesgarri iruditzen zait. Bai, mesedez. Zoaz pianora. Bueno, Maialen Tellabide gure pianora, eta... Entzutezat? Bai. Primeran. A ber, mi maiorrek ditu lau sostenido. Da nahi izan ezkero, boste bai, ze sartzen da. Baina kasu hontan, ez deu joko bosgarren sostenido hori. Joko dugu mi maior besterik gabe. Eta hau da re maior. Mi maiorrek dauka re sostenidoa, re maiorrek ez dauka. Eta ez dauka baitxa sol sostenidorik. Bi akordiak batera joko ditut, naiz eta pixkat bortitza belarri zentzat, baina pixak batera joko ditut. Ez du gaizki zonatzen. Polita, Bakizu zeitxik. Ze re maior eta mi maior nastu ezkero, re lidio atatze zaigu. Baina, bueno, hau da matematika musikal eta harmonikoa, ez dijoala inora. Baina, bueno, kontua da. Nik uste abesti hontan oso ondo iten dana da, re maiorrera eramaten dan bidia. Ze, naiz eta pianuan ikusi ezkero beruntz guazen, barkatu, beruntz guaz, sosteniduak galtzen, iluntzen nahi gea, harmonia, flautistak hain ondo etxen du da, orokorrian talde osuak, hain energia nionakin eramaten dute dan aurrera, ez dula intensidadei galtzen da, iluntasunik erez. Da, hemen geratzen gea, ze, azkenian re maior tono maior bada, eta oso argitsua da, mi maior bezala, baina pixkat gutxiago. Adibidez, oain jodeten azken hau ez da diskoa nahitzen. Ze da soinua zikintzia. Da nota geixo sartzia eta ez dute egiten, mantentzen dute garbitasuna. Eta horrek laguntzen du baitxa, oainik oso iluminatua eta oso argituta otea guztia. Naiz da gero hemen izten duten, akorde ilunago baten. Baina, si hau, oso gertu da omitik, bere bosgarrena dalako. Eta orduan, perfectamente iristen gara berriro hasierako tokira. Orduan, dana oso kalkulatuta da bestizian, energia sekula ez galtzeko. Da, hori komposizio aldetik, niretzat pertsonalki oso garrantzitsua da olako detaileak aurkitzea, ez esatezu, lan hau oso serio inda da, oso pentsatuta da, oso kalkulatuta, eta gainera funtzionatzen du hori dela garrantzitsuena. Ze ona? Maialen Tellabidek egindako azalpen zoragarri honen bueltan, gure Maian... Ez balima da ulertu baitxar esan, Ze bakit komplikatu naitekela. Ez. Uste dut, ulertu dela, ulertzeko gaitasuna daukagun punturaino. Bueno, pues... Ze hori da, ze hortik aurrera ere, noski, zuke urtetan ikasitakoa ez du gure ganatuko bapatean, baina... Edo zen gauza bezala, bai. Nik ulertu zer dan sostenidoa galtzea. Bira, pues jazta. Behintzat, emozionalki edo sonoroki behintzat, bai, ez, da, pixkat musika itzaltzen jungo bazan bezala. Sonoroki behintzat. Ez flipatu, ez dezula ulertu. Hombre, bale, igual ulertu zu. Nik razionalizatu behintzat ez dut egin, baina zuek egin baduzu, oso ondo. Da, pixkat musika iluntzen jungo bazan bezala edo argixea galtzen, baina, kasu honetan, lortzen da hori ezgertatzia. Oso ona. Hori bai, aurrerago abesti honetan, ez da lagoain entzuten egia, no? Conversation with Nelly itzuliko gara? Bai, mesedez, da, konkretuki, posible baldin bada, laugarren minutua 0,9 segundua. Posible baldin bada. Noski baiet. Eta hau, goiurintzako kiston erronka izango, bueno, igual bizientzako. Nahet, erritmua jarraitzia, zati, oain, posible zuen neurrian. Pixka komplikaua, izan laike?
Bai, ez da. Oso zaila, oso zaila. Gaina, horrelako zait ritmo edo konpasekin gertatzen dela, da, uste duzula baietz, tun, takatatun, kun, da bapatean, mierda ez, ja, joan da. Hori da. Bateria Jin Calderatzo da, hau oso erresa da goratzeko jazzeko pianista batentzat, ze Calderatzo, claro, hau da Jin Calderatzo. Bere anaia Joey Calderatzo da meka. Pianisten meka. Zuk nazu jop, jo Calderatzok bezala. Me Calderatzo izan zen. Oia, bai, baina pasada bat pianista hori, Ikiarri ona, oain dela gutxi deskubritu dut, ez di joa hori oso nere alde, baina egisa da, Ikiarri ona dela pianista hori. Eta hau da bere anaia, bateria. Eta baita ere oso bateria ona da, gaina bakizu zer dan kuriosua bateria honekin. Beti, disko danak eta kontzertu danak set berdinak egin ditu. Zer da set? Set tambor berdina, dana berdina mantentzen. Orduan hori da bere soinua, ez da besteik. Ze ona. Bai. Ba, entzun dugun hau da pianistan solua. Eta hasieran esan dizueten bezala erritmoa oso zaila da mantentzia hemen. Zaitxik, nik indituten investigazioetan behintzat, naiz eta lauko konpasa dan, hori oso simplia da nontzat, alegia konpas bakoitzean lau kolpe, ez dugu zartuko beltzekin, no? Ez, baina musika popularraren gehiengoa bintzat. Bai, laukon da, edo bilaukon. Hau, digamos, solfeo indioan oinarrituta dagoen zerbait da. Jugo naiz, atalka esplikatzen zago niretzat ere ez da erresa, Ados? Indioek baien musika tradizionalari, erritmoai konkretuki deitzen diote taala. Orduan, edozein abesti, tradizionala baldin bada, taala ezberdinetan non daiteke. Taalak dia iraupenak, 8 kolpe, 9, 10, 12, 14, 16. Gero, taala bakoitzak, alegia, 8 kolpeko bakoitzak, honeik zerrenda bat, teka ezberdinekin, alegia, orden desberdinekin. Egon daitezke, 8 horiek ordenatuta, bi, edo 3, 2, 3, edo lako zeo zer. Eta, bakoitzak izen badaka. Kasu hontan, nik aurkitu detena da tintal deitzen dana. Dala, 16 kolpeko taala bat, banandutan aloro, matematikak datoz. Wow. Boligrafo, prest. 3, 5, 5, 3. Alegia, 16koa dago, bizatetan banatuta 8, da 8ko bakoitza, 3, 5, 5, 3. Baina, geixo komplikatzeko, bigarren bosta, biterdi dago. Wow. Orduan da, 3, 5, bierdi, 3. Horretxik da hain zaila mantentzia bestio zatitxo honen ritmua. Barka dizagula entzuleak eta goiurik, baina hemen friki momentu hau nik aklaratu net. Hau, kantatu dezakezu edo txalotu dezakezu? Egin dezaket, egurrian, ez da egiten du. Bai, a ber. Etxoin, a ber, naztu naiz. Bat biru, lau, bost, bat biru, lau, bost, bat biru, lau, bost, bat biru, lau, bost, bat biru. Hoi da. Vale, nik liosua. Ulertu dut kontzeptua, baina bai liosua. Liosua, kriston liosua, pila bat kostatu zitzaiten destifratzia. Pila bat. Egon nintzen, baina hilabetiak, Ez da broma, hilabetiak entzuten da, ze hostia pasatzen da hemen. Da irakasik galdetuta berak eretzekin, Osa, ez da nire kontua bakarrik. Bai. Egia da, badaudela musika estilo batzuk eta patroi ritmiko batzuk eta benetan oso arrotzak zaizkigunak, flamenko musikarekin ere gertatzen da, ez? Horre, zenbaki arraroak sortzen joaten dira eta pulsoak eta gainera ez dira kontatu behar, sentitu egin behar dira eta hori izaten da zaien, Bai, eta dago azkeneko zatitxo bat entzun dezakeguna, nik uste hor argiago entzuten da ze hor, klaro, hemen soleatzen dago, Zoe Rahman, orduan, klaro, nahi du nahi du. Berak oso barneratuta da, ritmo hori da, nahi du nahi du, atera iten da, bueltatu iten da, eta bateriare bai, horreitzik da hain zaila. Baina, melodian esposaketan ziar, soluen aurretik, nik uste nabarmeno dela argiago entzuten da. Fijatu bergea, flauta, batez ere. Ointxe dator, bat, bi, iru, oain! Bat biru, lau, bost, bat biru, lau, bost, bat biru. Hortxe. Ia, astraziona. Zeu guai. Bai, eta gaina, eske bere disko guztitan da horrelako
Zeo zer. Zer erresa behin ulertuta eta behin Hola, salduta, asistentzia hori eukita ondoan, ez? Bat bi orduan ulertzen da. Baina ez dela, etzan erresa izan. Baina behin ulertuta ulertzen da? Claro. Ez goiuri? Osea, nik esango nuke ulertzen dela, ez? Bueno, horrela esate bat. Berak egisa hori da. Berak bat diru lau bost egiten duen bitartean sentitzen dezu hori dela, bai. Baina ez da batera intuitibua txurixontzat. Hau, eske, benetan, badauz musika batzuk, bertakoa izan bertzana, edo benetan asimilauta auki bertezuna. Hau da, 8 bat Madrileko bati jartzia bezala. Eske, eroingoa, ez da besteik. Da hori hola da, da kontserbatorian sarri ikusi deu, adibidez, Garazik, lehenok komentatu deun Garazik, bere TFA euskal musika tradizionalian oinarrituta dago. Eta 8 bat zeon, da basista madrildarra. No había manera, eske, baina astiak kostatu zitzaion ulertzia, ez gertatzen da, espatadantzakin berdin. Guk ordia oso asimilauta dakagun erritmoa da. Eta orduan nahi gabe jotzen dezu ez dezu papela behitura inber. Ze barruan dakaztu zela dan. Gauza bekin berdina gertatzen da tintalo, indioa zehala, o txinua zehala, o japonesa zehala, badauz tradizioko musika batzuk, hain barneratuta dauzenak ez dituzula pentsatu ber. Ordia, beste kultura bateko batentzat benetan erronka ondizia dia. Eta hau da, kasu hau. Eta... Labur entzuleako katzearen 8koaren pulsoa... Tatan, tapati, baina berez, 8 bada. Bost kortxea dia. Baina kortxea. Bost zatiko. Bai, olentzero joan zaigu mendira lanera. Bat bi, iru, guk horrela zentuatzen dugu, baina hor azpian bost zatitxo daude. Oida, ez da hain erresa. Guk oso barneratuta dakaun zerbait da, baina entzun nestun batentzako ez da hain simplia, edo espatadantza baten, bat bi, nola da? Bat bi, iru, taka, bat iru, taka. Alegia, beti dia 6 kortxea, beti dia 6 kolpe, baina batzutan da bi, eta urrango konpasada iru. Segun nola erdibitzen dezun, eta ez da hain simple. Eta gero badago mundu bat, 8koa Euskal Herriko leku ezberdinetan ere ez dugu berdin egiten, Bizkaian 8koak jarrera bat du, guk buruan adidez San Juan 8koa bagenu tan, guretzako marka osantzeko da, baina leku guzitan ez da berdina. Orduan gauza hauekin, klaro, zaila egin zitzaiten hau transkribatzia, ez datelako behin entzun, holako simple. Orduan, klaro, oain bai oain jotzen dut, eta alare eroiten naiz, behin baino gehiotan, ze ez da naturala niretzako, artifiziala da, orduan, klaro, ez da erresa, ez da bat ere erresa. Bueno, bada beste kantu bat, eta hemen minutuak ere aurrera, eta arratsaldeko 6ak gero eta hurbilago, baina bada beste kantu bat, Kamel izenekoa, eta hau ere aztertu behar dugu, baina hemen, 10 kolpezko esaldiak daudela ikusi. Bai, hau oindik zailo da. Inigo, saiatu hemen konpasara ematen. Ia aldezun. Benetan ez da la errisa, Tutik ez, Txempixete. Berri jarriko dut. Laukora neurtzen da? Bat, bi, iru... Segi, duk maial. Bat, bi, iru, la... Ez que horrek trampa daka, pila bat. Trampa pila ditzu. Zegiten du, lau gehi, bi gehi lau, olako zerbait? Lehenengo zatizia bukatzen danean, 2 beltz ekstra daoz, eta orduan pasatzen gara bigarren zatira. Dala 10 esaldia. Ez que oso komplikaua da besti hau. Hau izan zen, hau bestia baina askoz ez zaio transkribatzeko, eta esan berdet, ez nire irakasleak, ez Inigo Ruiz de Gordejuela jaunak, eta Inigo inoiz zentralizatu dugu saiontan, bai. Ez zuten asmatu da, azkenian, Pablo Lopezekin, eta dala nerekin jodun baterizia, berekin, eta laguna, berekin eta bizion artian, azkenian, adostu genuen, ze konpasan. Berez da, lauko bat, baina oso puñeterua, besterik gabe. Oso puñeterua. Oso kuriosa da, ze lehenengo doinu hau entzun da, jazz zahar xamarrera eramaten gaitu belarriak, baina gero patroi ritmikoan badago zerbait ez dena inoikoa. Hori da. New Orleans estiloa atkartzen digu, neintzat niri belarritara zeitzuan, second line deitzen zaiona.
jazz zaharrenetakoa. Hor bateria nabaritzen da batez ere, eta asuntua da, bateriak etxen ditula, mantentzen du patroia ritmiko bat, baina zento pila batekin da danak kontran dijuaz. Da gainera, basistak ere ez du laguntzen. Ze basista, uste, behin erortzen dela lehenengo beltzian. Beste danak aurreratuta du, atzeratuta duaz. Orduan, benetan zaila da, konpasan zentzua da, konpasan egitura entzutia. Lurran ondagoen definitzea bai. Bai, da pianista gainea, basistakin dijoa eskerreko eskua, orduan dizez, bueno, pues nila galdu naiz, ez dakit nun ospera gauden, baina, bueno, ni aurran dijoa. Bai, da zaila, benetan elkarrekin jotzeko, entzun dezagun basista. Nila galdu naiz, da honi jodet, da galdu naiz, Ez da bat ere intuitiboa, bat ere. Baina, super ondo jotzen du, da super, oso fluido dijoa gana, behiek oso asimilatuta dakaelako. Eta abesti honek dakan graziosuena, nire iritziz, da don oinarrituta daola, do nota, do esatzen dugu da, no? Daude igual zazpit do desberdin lau konpasetan. Erritmikoki egin zaila da, melodikoki simplifikatu indula. Oktabekin jokatzen dabil. Hoi da, demora ustean don inguruan dabil melodia. Hasiera jarri baldin bazakegu berriro? Bai, noski. Mentxe Zoe Ragmanen Kamelen hasiera. Hiru daude hor ja. Bai. Do, mi, fa, sol, la, si, do. Demora ustean, esaldiak don hasi da don bukatzen dira. Entzulea ez da dira erotu, Badamen jendea oso belarri hona daukana, eta... Bueno, eta idatzi detela, jodetela, buruzakita. Eta bizitzatik notak entzuten da bilena ere, hori ere gertatzen da. Musikari batzuekin bere gaitzerako, bere onurarako ere baino gaitzerako batzutan ere bai. Bukatzen joan barra daukagu, Kamelen inguruan beste pare bat zertzela da, eta, bueno, Ragmanen inguruan ere ondorioren bat ipatuko du. Luzatu ez naiz luzatuko bezatiakin. Asuntua da, ardatzez aldatzen dugu orain, ardatza dozan ez hasieran, orain bigarren zatizan beste nota bada, la bemol. Da, nabaritzen da, basistan linean, 10 esaldi hori. Eitzen du, lau, bi. Ez dia ez da bost eta bost, igual erdititik bananduta ez, lau, bi. Entzun daiteke edo pianoan jo dezaket, baina igual pizkat luzatzen gea. Sin más, entzun zazu ez dizut spoilerra ingo ere. Entzun da, hasi kontatzen zebek, 10 arte danok aldakibula kontatzen. Eta, bestalde, niretzatola ipagarrisa, oso ipagarrisa Zoe Ragmanen aldetik eta benetan pena merezidula entzutia, teknikoki oso ona da. Nabaritzen da ezik eta klasikoa da, aparte bere talentua, bere gaitasuna. Indar askoakan emakumia da, indar pila bat eta energia pila bat, baina ez da indar bortitz bat. Ez da... ez dakit, esmelenatzen zaitun indar bat. Oso indar, ez dakit, atsegina da, eta energia oso ona transmititzen du nire iritziz, eta horretxik merezi du pena entzutia da, oso bila da pianoan. Spoilerrik ez dugu egingo, naiz eta saio honetan spoilerrak egiten nahiko trebeak ere bagaren, eta utziko zaituzte Zoe Ragmanen Kamelen entzuten, joango gara, Maialenekin tempoa definitzen, denbora izan dezagun, bera, pianoan entzuteko, ze hori asko gustatzen zaigu. Baina gaurkoz, agurtu bartzaitu zegu, arratsaldeko 6ak bueltan dira, Maialen Teiabide datorren ostiralera arte. Mertzi, bai, horrek mazten arte. Goi Uri Ezeiza, etxerako ordua. Bai, iritsi da. Lotara. Entzule bagoa, beste aste bete burututa eta datorren astelenean hemen izango gaituzu arratsaldeko 4 eta 5 naiz irratian, bigarren kafean, izan ondo, asteburu on pasa, aio!
Calm and bigarren kafea.